Hau, txiki, kueto prest? Egunon, hemen gaude egun bat berri zuekin. Prest momentu zoragarria bat gurekin pasatzeko? Goazen astera! Sarai, ezagutzen duzu norbait eskaiola bat darabana? Bai, Aner, baina uste dut kendu diotela. Badakizu izen medikoaren gana joan zen. Bai, noski, traumatologoaren gana. Baina zer da traumatologo bat? Ez dakit horretarako, Beñat, Izan, Amael, Amira, Argua, Indira eta Ezuze etorri dira guri azaltzera. Lokomozio aparatuaren eta nerbio sistemaren bitxikeriak. Hezurrak altzairua baino 5 aldiz gogorragoak dira. Oinetan baita eskuetan hezur gehiago daude beste gorputz ataletan baino. Neurosarea lurraren longitudea baino 4 aldiz handiagoa da. Neuronak bizortu egiten dira. Hezurrik luzeena femurra da eta izterrean dago. Eta hezurrik txikiena estribua da, barruko belarriak dago. Hezurrik handiena aldakaren pebliza da. Gehien apurtzen den hezurra, klabikula edo lapustia da. 60 giar daude aurpegian. Gorputzeko hezur txikiena estribua da eta belarrian dago. Giharri txikiena estrapedioa da eta belarrian dago ere. Neurosarea lurraren longitudea baino 4 aldiz handiagoa da. Hau izan da gaurko saioa. Urrengo saioan ikusiko gara. Hau, txiki, kueto prest, pazkasten!